Kultura arloan, programazioa Euskal Herriko eta Estatu mailako konpainiekin osatzen ari gera. Herriko eta eskualdeko artistei ere leku egiten diegu, beraien lanak bertako plazan erakutsi dezaten. Auzoetan ere programatzen ari gera, eta erdigunean jartzen ari gera herriko sortzaileak. Ikusgarritasuna izan dezaten beraiek, eta beraien arteko elkar ezagutza eta elkarlana sustatzeko. Horretarako, espazioak ireki ditugu, tresna berriak martxan jarri ditugu, eta aurrerantzean ere bai, emaitza berriak ikusiko ditugu. Ondareari dagokionez, Alde Zaharreko San Nikolas atea eta baluartean daukagu ikusmira berezia. Itsaso ondareari egia esan begirada berezia jartzen ari diogu, itsas topaketak antolatu, herriko azken itsas elementuak eskuratuz, eta iger farola gureganatu eta biziberritzeko prozeduran ere bagabiltza. Memoria historikoa eta demokratikoari dagokionez, batzorretik lantzen ari gera, 2026an urtemuga desberdinak izan da bertan jorratuko ditugu. Orain arteko lanari ekingo diogu, herritar guztiak kulturaz gozatu dezaten eta herria kulturaz bizi dezagun.